Txaldeon, Bilboko, Baionako eta Euskal Herriko ehunka herritako kaleak bete ditugu gaur. Elkarbizitzarako, bakerako, etxerako bidean, lelopean. Salbuespen legediarekin amaitu eta aurrera egiteko milaka herritar kalera irten gara. Euskal presoen, iheslarien eta deportatuen eskubideak aldarrikatzeko. Horrek hunkitu egiten gaitu. Herri solidarioa gara, eta hala erakutsi dugu gaurkoan ere. Horregaitik, berriro ere, eskerrak eman nahi dizkizuegu hemen egoteagatik. Eta baita, 2021. Urte osoan zehar egin ditugun mobilizazio eta ekimenetan gurekin egoteagatik ere. Ez da urte erraza izan, baina espetxe politikari dagokionean, urte luzez espero genuen aldaketaren lehen zantzuak ikusten hasteko aukera izan dugu. Hori, egunerokoan, maila politikoan, sindikalean, sozialean eta instituzionalean lortutako adostasunei eta batez ere urte luzeetan herritarrok kalean eginiko aldarrikapen eta lanari esker lortu dugu. Elkarrekin urratsak emanez lortu dugu. Eta datorren urte honetan ere, bide berean urratsak emanaz, aldaketa horiek espetxe politika berri bat oinarri izatea lortuko dugu. Izan ere, hasi baino ez gara egin. Oraindik Euskal presoen 40% Euskal Herritik kanpo diren espetxetan dago. Hirugarren gradua eskuratzeko edote irtera baimenak eta baldintzapeko askatasuna eskuratzeko blokeo sistemiko baten aurrean aurkitzen gara. Larriki gaixo diren 19 preso daude oraindik euren osasunerako eskubidea urratua dutenak. Eta zer bezanik ez, adinduak diren presoen eta motxiladun aurrek eskubideei dagokienean. Salbuespen legediak erpin asko ditu, eta benetako aldaketa batek guztiei eman behar die aterabidea. Horregatik, gaur, salbuespenezko espetxe politika bere guztiekin eta gehiago luzatu gabe bertan bera usteko aldarria atera nahi izan dugu kalera. Berau baita, Euskal presoek etxerako bidea garatzeko oztopo eta muga nagusia. Berau baita, gaur defendatzen ditugun eskubideen urraketaren bermea, eta indarrean jarraitzen duen egun bakoitzeko sufrimendua sortzen jarraitzen duena. Izan ere, elkarbizitza ezinezkoa izango da, salbuespen legeriak eragindako eskubide urraketa desagertzen ez bada. Eta bide berean, etxeratze prozesua gauzatu, dadin eta espetxe politikan hain beharrezkoa den erabateko aldaketa eman dadin, ezinbestekoa da elkarbizitzaren eta bakearen bidean aurrera egitea. Jarrai dezagun pausota, elkarbizitzarako, bakerako eta etxerako bidean. Elkarrekin lortuko dugu.